Egunon Tafaiatik, behingoz elkartu gara Euskararen eguna ospatzeko. Aurten Garcés de los Fallos ikastolak ospatuko du bere Nafarro oineza. Eta Saroa Telebista oraina etorri da zuei erakusteko. Erdian erein dugu leloa, bertsoak, taloak, musika izango ditugu bidelagun. Eta hau da gaurko planoa 10 direla. Gaur, Euskararen festa handia ospatzen dugu eta horregatik euskal kanta mitiko batzuk entzungo dituzue. Gurekin gaur hemen daude Tafaiako koralak. Zuek gozatu eta aseginez gurean egotea nahi dut. Gustatzen bazaizue abestu ahal duzue. Eskerrik asko guztioi etortzegatik. Bienvenidos a este concierto. Hoy celebramos la gran fiesta.
Gotzonarekin, zer moduz? Ongi, ongi. Nondik zatoz? Faltsestik. Faltsestik, ostras, ze ongi. Zein da zuen plana gaur? Pues nada, pentsatu dugu gune joatea eta ondo pasatzea batez ere. Egingo izkizut bizpahiru galdera Nafarro Oinezaren inguruan. Lehenik eta behin, badakizu noiz sortu zen Nafarro Oinezaren ideia? Boa, ez dakit, baina duela urte piloz eta Fallan egon zen lehenengoa, laurogeita zeian, edo. Hori da, ideia 1969an sortu zen, baina Nafarro Oinezak geroago hasi ziren ospatzen. Eta zei ikastolak ospatzen du aurten Oineza? Tafallako ikastola. Eta zein da leloa, badakizu? Erdian erdi. Erdian erein, oso ongi. Hau izan da guztia, ongi pasa. Ko 10 laurden gutxi dira, eta 3 gazte hauekin topo egin dugu, zein da zuen izena? Araitz, Zurine. Eneko.
Bueno, lehenik eta behin, nondik zatozte? Lizarratik. Hiruak Lizarratik. Eta zein da zuen plana gaur? Pues erronka ikusi eta ongi pasatu. Bai, erronka ikusi eta ongi pasatu. Parte hartuko duzu erronkan edo ez? Lagun bate ikustera etorri gara. Egingo izkizuet bizpairu galdera, badakizue zein ikastolak ospatzen duen gaur Nafarroa Oineza? Ez. Eta oskorri dugula atzean, zein da gure aurtengo leloa? Ez dakit. Erdian erein. Oso ongi. Eskerrik asko, ongi pasa. Entzun ditugu guraso
Zueke bai? Eta zu ez? Gainera, Giro ederra daukau bintzat, eta... eguraldi ona baita. Bai, gaina daukau giroa bero, eguraldi aldetik, baina baita giroa ere. Ze lehenengo proba oantxe egin dugu, lehenengo unean, alaxe hasi dugu erronka, Zidako Zibaian gora eta bera, han ibili dira ikasleak, eta busti aldi bat hartu dute, ze gehientxunak ureta erori zaizkigu. Ongi hartzeko eguna, Bai, ze freskatu hori ondo torriko zaigu, zegar uste dut bero izatekotan gaudela, baina bueno, festa bat dijoa ere berotzen, eta azkeneako ja lertuko da festa. Hementxe, bigarren gunean, eta hemen izan beharko dute errelebokako proba bat. Kontua da 6 bikotetan banatuko direla talde bakoitza, eta talde horietako bikotoietako batekin beharko du matematika ariketa bat, baina matematika ariketa hori egiteko zenbakiak gainerako lankideek, gainerako ikaskidek ekarri beharko dizkiete, eta horretarako pistak bilatu beharko dituzte oso modu gaina politian, ez? Adibidez, haietako batzuk bilatu beharko dute, esango diete, zuhaitz mota bat, eta zuhaitz mota horren ostoa ekarri beharko dute. Orduan, nahastuko da matematika zientziarekin. Beste bikote batek asmatu beharko du izen bat emango zaie eta bilatu beharko dute jendartean izen hori duen pertsona bat. Eta bueno, imaginazioakin eta jokatuta, pista horiek danak batu eta gero zenbakien beharko dute. Gero beste urrongo gunean izango dute laberintoa edo izeneko bat, eta bertan gusanoen antzea, ibili beharko dute danak elkar lotuta begiak itxitakin lurrean arrastaka. Oso proba politak prestatu dizkiete eta batez ere giro honean azkenean hori da helburua, ez? 11 ikastola, ipar hego ekialde mendebalde, Nafarro osokoak, eta elkarren arteko giro hori sustatzea, ez? Balio dezala gaurko festak ondo pasatzeko, ze gero bakigu gaztetxoek ere adin horretan gero edan eta alakoak ere egin nahiko dituzte eta egin beharko dituzte, baina aurrena bintzat goiz partean giro ederrean denak elkarrekin. Tolak ospatzen duen aurten Nafarro oineza? Bai. Eta zein da umeen gunea, bakizue, ikusi guzu pixkat ibilbidea, bakizue zein den umeen gunea? Euske bakarrik ikusi ditugu bigune oraindikan. Eta gazteena, zuek gazteak zarete? Laugarrena ez, eta hirugarrena. Gero hortik pasako zarete? Bai. Kontzertuak ikustera edo? Bai. Musika talde ikustera etorri zarete? Eskabidean eta arroten. Bereziki horiek bi. Bai. Zein ordutaren txizarete? Duela ordu berdi ez? Osea, bai, etorri gara trenetik orain. Bai. Eta nondik zatozte? Iruñetik. Zein da zuen plana gaurko? Gune lauera joanen gara, roten ikustera, gustatzen zaigolako eta geria ikusiko dugu. Osea, bai, etorri gara bereziki roten ikustera, eta hori da gure jarduera nola nagusia, gaur. Egingo izkizuet galderatxo batzuk, lehenik eta behin badakizu ez ikastolak ospatzen duen gaur Nafarro oinetza? Garcés de los Fallos ikastolak ospatzen du. Eta leloa, badakizue? Hortxe, Erdian erdin. Erdian erein, baina... Bai, eta esan diazue laugarren gunera joango zarete, ez? Bai. Ze ordutan dira kontzertuak? Bit erditan, ez? Hasten dira gutxeko labera. Bai. Eskabidean? Bai. Uste dute ez dakit, ez nago ziur, bueno. Bai. Ba, ongi pasa gabe, bale? Lehen gunera etorri gara, hemen txalaparta klaseak ditugu.
Urko, Irati. Nondik zatozte? Iruñetik. Bai, Iruñatik ere bai. Eta zein da zuen plana gaurko? Ba, Hemendik egotea ez dakit agunekin eta horrela. ikastolako lagunekin egote eta gero arratsalean pixka lan egitera hor lehenengo gunean. Badakizu zei egingo dizue test moduko bat, badakizu ze ikastolak ospatzen duen gaur Nafarro Oineza? Bueno, ta faiako ikastola ez? Eta izena? Ba, izena, No, eske ikusi nuen paper batean, baina ez naiz oroitz. Garcés de los Hoyos. Bai, hori. Cartel de los... Eta leloa? Erdian erein. Bueno, asko disfrutatuko gaurko eguna eta ongi pasa gabe. Berdin, ongi pasa. Lehiak eta behin nondik zatozte? Bastanetik. Eta zein da zuen plana gaurko egunean? Pues, ego eta disfrutetu. Disfrutetu musikataz, jokoetaz eta giroataz. Jarko gero entzutera? Bai. Eta lentzutera? Trikidantz, roten amairu, ez dakit. Eta gingo izkizuet orain test moduko galderatxo batzuk. Badakizu ez du ikastolak ospatzen du gaurko Oineza? Bai, jaso ikastola, baina hemengoa, gaurkoa. Ez dakit izena. Nola? San zerbait. Garcés de los Hoyos ikastola. Ai. Eta zein da gaurko eguneko leloa? Pigin batin.
oso eguraldi hona atera da, jendea orain hasi da masiboki etortzen eta goizean goiz izan dugu erronkaren froga hemen ibaian, kriston giroa egon da, eta hori martxa honean. Jendetza, ez da? Bai. Eta hori, karo, parking gehienak ondokoaren ondoan daude, eta orduan orain ikusten dugu etortzen ari dira jendea. Orain arte daiko lasai, baina nongi, bai. Amabiak dira, eguerdiko amabiak arazorik egon da edo? Hemen ez. Badakit, izea dela eta laugarren arean arazoen bat egon dela karparen batekin, baina momentuz dena primeran. Eta zer daukagu gune honetan, aurrera? Orain jotak egongo dira, gero paella erraldoia daukagu hemen bazkaltzeko, aurrentzako gauza pila bat, eta gero kontzertuen bat dantzagarria daude arratsaldean. Eskerrik asko gurekin egoteagatik eta ongi pasa. Vale, mi eskertzu gehi. Hemen gaude orain Amaiarekin, paellako gunean, kaixo Amaia? Kaixo, egunon, oso ondo. Kontatuko iguzu pixkat zein den plana? Bai, hemen ari gara saltzen paellarako tiketak, menu bat da, paella oilaskoa, postearekin eta jateko, dena sartzen da. 500 pertsonarako daukagu tokia, eta orduan oraindik saltzen eta oso gustoro jendearekin, oso pozik benetan. Eta jendea ari da erosten? Bai, hasi gara 9:00 eta ja etorri da jendea ordu hortetatik eta oso ondo, bai. Hau da, beteko dugu paella eta frontoia guztia, ez? Bai, nik uste, oso ondo gauza eta jendea prest dago etortzeko eta denbora ona pasatzeko hemen, bai. Eskerrik asko eta egunon pasa. Venga, Egunean jarraitzen dugu, oraingoan Lelesekin, egunon? Egunon. Zer moduz da eguna? Ilusia handikin eta oso ongi. Nik uste du jende honitz, Hori semar nizun, ikusi dugu jendetza dagoela, ez da? Bueno, ni etorri naiz oraintxe bertan etxeti badudala ostala eta bazegoen jendez beteta, etorri naiz eta iaia ezin ailegatu, posik. Eta nola ari zara pasatzen? Ni lantalan beste guztia bezala, ni ikastolako amatxo naiz eta beste guraso bezalak lantalan. Ilusia handikin, baina lantalan. Gaurko plana lan egin eta disfrutatu ere, suposatzen dut. Saiatuko naiz disfrutatzea, umeekin, hori bai. Bukatuko dugu arratsaldeko 6:00 hemen, lanean, eta gero saiatuko naiz buelta bat ematen umeekin. Eta partartuko duzu paella? Bai, partartuko dugu paellan, bai. Komentatu digute 500 pertsona egongo zaretela frontoian jan egiten. Bai, baina hori guretzat ez da deus. 500 pertsona eramaten ditugu, bueno. Euskarak 500 pertsona elkartu izana polita da, ez da hemen Tafallan. Bai, polita da, espero genuna, bai. Ongi pasaguna eta asko disfrutatu. Vale, mil esker.
Aitu zui koko, ondo zaude. Bai. Txalo, bero bat diabolo, dantzari txapeldun guztientzat. Oso polita. Eseri denok, eseri txapeldunak. Nafarroa oinez, rap hauekin. Bizi, zirkuarekin. Wow. Apa, oh! Bizero bi, rap hau egin, payaso egin! Oh yeah, egin nik bezala. Go music. Eta orain raperoak bihurtuko gara behatzakorrela ipiten denok. Eta errepikatu guk bezala. Txumpapa. Guazen, fuerte. Dantza eta jolas zuek. Dantza eta jolas. Asko egin ozenki. Bizi. Zirkuarekin. Zirkuarekin. Dantza eta jolas zuek. Dantza eta jolas. Txapelduna. Asko egin. Bizi. Zirkuarekin. Yeah, txapeldunak. Game over. Raperoak! Txapeldunak, rapero txapeldun guztientzat! Asko! Zirkuko raperoak! Lagunak eta orain, gero eta urbilago gaude gure ametsak gauzatzeko, baina hau lortzeko, beste dantza polit bat egin behar dugu. Zotik denok! Altza! Nafarroa honezen gaude, genok dantzara mesedez, euskeraz, eta denok zutik, inorre xerita mesedez, parte hartzera. Eta lehenbiziko pausa egiteko eta hiru. Hey! Bat, bita hiru. Hey! Zondo musikarekin ia elegantzioiek, mira eta txamatxo Nafarroako oinezeko elegantzia oso polita. Guazen! Orpo, oso ondo! Bat, bita hiru, esatean, hiru txalo denok emango ditugu. Bat, bita hiru, Hey! bat, bita zuek, bat, bitxapeldunak, Hey! bat, bita hiru, gora! Oso polita, gora! Besoak ere! Gora Nafarroa oinezeko dantzari txikiak! Eta txalo, bai! Eta orain zuek, oiukatu alai! Hey! Bota! Osanda! Orain, eguerdion Pako? Berdin? Hemen gaude Sukaldean, zenbat zaudete hemen lan egiten? Ez dakit, baino asko. Eta zein da zuen zeregina? Guk plantxan gaude solemuak eta pantzeta eta txistoga eta horiek egiten ditugu. Etorri gara beste gune batetik, bigarren gunetetik konkretuki, eta jendetza dago, ezta? Hemen, lehenean da gato bat, lan asko egin duguna, guan pixka bat etxuinaldia dago, lasaitasuna pixka bat orain, espero dugu eguerdian gehiago izatea. Eta egun guztia hemen izango duzu? Atzalde, ez dakit, beste turnoa etorrea, noiz etorriko den ez dakit. Hiruek aldean jo esan digu hemen egon behar dugula. Eskerrik asko, Pako. Zorregatik, haupa. Tauri berriak zipristin
Eguerdion, norekin gaude? Asierrekin. Eta nondik zatoz? Baigorritikan gatoz, hemen etorri gara lagun batzuk eta egun pasa, Nafarroinezera ambientu hona eta ikastolari pixkat laguntzera, bai. Zein da zuen plana? Momentuz eguna pasa, kontzertuak ikusi eta hori, lagunekin elkartu, ezagutzen digutugun lagun batzuk hemen daude eta hori. Egingo izkizut galdera pare bat, badakizu zein ikastolak ospatzen duen gaur Nafarroa Oineza? Tafallako ikastolak. Eta izena eta ikastolaren izena? Izena orain lehen esan didate, baina ez nahiz hori itzen, nola zen... Garcés de los Hoyos. Bai, hori da. Eta badakizu zein den leloa? Erdian erein, bai. Nafarroako erdian, ez, ordia. Eta, orain segunetara zoazte? Bagoaz txutxini bainez ikustera, bigarren egunean, eta gego, laugarren gunera goaz, Roten Amairu eta Eskabidean ikustera, eta hori. Eskerrik asko ongi pasa, baina paso gabe, beti ere. Bai, beti bezala, bai. Kaixo, norekin gaude? Mikerekin. Eta nondik zatoz? Sesmatik. Zein da zuen plana gaurko egunekarako? Jode hemen euskara bultzatzeko eta ikastolak bultzatzeko, baina hemen gaur jorga pixka bat botako dugu. Eta zein gunetan egon zarete da? Egon gara lehenengoan, bigarrenan eta hirugarrenan. Eta oraingoaz laugarrenera. Galdetuko dizutea dakizun ze ikastolak ospatzen duen gaurkoan Nafarroa Oineza. Marcés de Fallas edo zerbait horrela. Bai, hortik doa, Garcés de los Fallos ikastola. Kasi. Eta badakizu zein egunean, zein da Nafarroa Oinezeko leloa? Erdien erein, ez? Bai, hala da. Eta galdetuko dizut ere, ea dakizun non egingo den 500 pertsonerako paella da. Bai, lehenengo gunean, frontoian. Joango zarete? Ez dut uste. Bokata bat eta kale motxa batzuk botatzea. Eskerrik asko eta ongi pasa. Norekin gaude? Xabierrekin. Eta nondik zatoz? Zangotzatik gatoz. Ze plan eduki duzu gaurko? Etorri gara goiz, 9:00 eta ibili gara gune guztitatik eta orain eguna pasatzera eta ospatzera eta gozatzera. Bogatatxoa, kontzertuak? Hori da, guztia. Ze kontzertu ikusiko dituzue? Gaur ikusi dugu kartelan, etorri gara berezik ikusteko La Mala Pekora, Roten eta Eskabidean. Eta galdetuko dizut, dakizun noiz sortu zen Nafarroa Oinezaren ideia? Hora rapatu nauzu, ez dakit. Eta Zangotzakoa izan da, noiz izan zen Zangotzan azken Oineza? Hori bai, 2014an. Oinezona? Bai, oso ona. Eta gaurko zer espero dugu? Eta gaurko oso ondo pasatzea, disfrutatzea eta ea guztia ondo ateratzen den eta guztia gozatzen dugun. Eskerrik asko eta ongi pasa. Zuei. Eguna bere amaierara iristen ari da, hau izan da guztia Saloa telebistatik, eskerrik asko hor egotearren, eta espero dugu gu bezain ongi pasa izana.